Gaurkoan, Ardantzeta dantza taldeko Ane Ojerrekin bilduko gara. Ane Ojer naiz, noainen bizi naiz, eta, bigarren batxillerkoa ikasten ari naiz, eta estenikoa, eta noaingo dantza taldean aritzen naiz. Zu Ardantzeta taldekoa zara, ez? Nola sortu zen talde hau? Eta nola sartu zinen zu talde honetan? Nire lagunak esan didaten bezala, 1983an sortu zen, Nafarroako gobernuak egin zuelako kurtso bat noainen. Beraz, hortik sortu zen, bertan kurtsoarekin, eta talde bat sortu zen. Eta geroz eta jende gehiago apuntatzen joan zen, eta ni txikitatik apuntatu nintzen hori 4 urte edo nituenean. Eskolan hasi nintzen eta gero ja taldean hasi nintzen. Orduan, Ardantzeta taldean zenbat urte daramatzazu ja? Pila bat, ez? Bai, urte asko. Urtean zehar egiten dituzuen ateraldietatik, zein da zure ateraldi gustokoena? Zein disfrutatzen duzu gehien? San Ferminetan dantzatzen dugu, eta hori da nire gustokoena eta uste dut talde guztiarena. Ze beti, da leku, San Ferminetan dantzatzea beste gauza bat da, ze Nafarroako toki guztietatik dantzariak jaten gara, eta foru plazan dantzatzen dugu, eta oso hunkigarria, ez? Bai. Zein egunetan dantzatzen duzu, San Ferminetan? 6an. Gero egiten dugu azkaria, eta gero hori da... Giro ona, ez? Bai, giro ona. Eta zein da zure dantzarik gustokoena? Ez dut zehazki dantza gustoko bat, baina aurten gure abenduan egin genuen emanaldi bat, eta dantzatu genuen Otsagabiako dantza. Eta oso zaila izan zen, eta asko gustatu ditzaidan dantzatzea. Eta gutxien gustatzen zaizun dantzarik duzu? Txikian nintzenean egiten genuena ipurdi dantza, edo dantza horiek txia ditut. Oso nazkatuta. Beti berdinak, ez? Nola definituko zenuke Ardantzeta dantza taldea? Ez giroa edo... Konpromezu handia izan behar dugula, ze azkenean guztiak ikaslea gara, gehienak, eta denbora kudeatu behar dugu entsegoetara joateko, eta konpromezua behar da taldea aurrera ateratzeko. Eta azkenean giro oso ona daukagu, eta guztion artean azkenean gaztea gara, parranda zioten gara, emanaldiak eta gero, eta gogoak izan behar ditugu ere bai, dantza izateko. Orduan, konpromezu eta gogoa izatea. Orduan, esan duzu gazteak zaretela ja guztiak, ez? Hori normala da, dantza talde batean jende gehiena gaztea izatea? Edo... Depende de zein dantza talde izango da. Depende taldea, adibidez, beste talde batzuetan daude bakarrik helduak edo oso txikiak, baina gure taldean adibidez ditugu hainbat talde, eta non talde bakoitzean ditugu adin tarte bat. Zenbat kide zarete taldean, gutxi gora bera? Gutxi gora bera orain 20. Eta entsaioak egiteko eta ez astean data zehatzak jartzen dituzue edo bakoitza... Ditugu, asteazkenetan 2 ordu egiten ditugu, eta behar dugunez gehiago sartzen dugu igandea ere. Ze igandean ez ditugu gauzak egiteko, orduan da egun bat non guztiak aldugun. Igande arratsaldetan hor. Eta non elkartzen zarete, noainen? Noaingo kultur zentro zaharrean. Orduan hor tokia uzten dizue udalak zuen entsaioak egiteko? Bai, eta ongi dago, da handia eta... Orduan alde horretatik ez erreztasunak jartzen dizkizuete zuen dantza taldea aurrera ateralizateko? Eta gero beste aldetik daukagu gure bajera edo... Eta bertan ditugu arropak, bilerak egiteko tokia, aldagelak eta...
Nola egiten duzu zure bizitza dantza taldearekin bat egiteko? Zaila da zuretzat? Bai, osea, gainera ni dantzaz aparte egiten dut hainbat kirola, musika, institutoa, eta gainera urte honetan dela bigarren batxilergoa, gehi selektibitatea eta guztia. Zaila egiten ari zait, dena ongi koordinatzeko eta denbora, baina azkenean nahi baldin baduzu dantzatzea da egin behar duzuna, orduan denbora hori kudeatzea lortzen duzu. Ze beste gauza egiten dituzu dantza taldeaz aparte? Gero egiten dut karatea, jotzen dut gitarra, kantua eta koroa. Koroa batean hasten dut. Eta dena noainen? Bai. Orduan alde horretatik ez? Noainek nahiko eskaintza dauka alde horretatik. Betidanik egin ditut gainera hainbat gauza eta ongi moldatzen zara, ez? Hitz egingo dugu pixkat dantzak eta gazteen inguruan, ez? Gazteratu saioa deitzen denez. Euskal dantzek ze toki daukate gaur egungo gazteen gizartean edo? Hainbat gaztek dantzatzen dute, gu pentsatzen ditugunak baino gehiago. Ze ni aurreko urtean sorpresartu nuen, ze egin genuen dantza topagune bat, eta gazte talde asko elkartu ginen bertan. Eta orokorki uste dut dantza izan dela txikitatik egin duguna izan da dantza. Osea, txikitatik guztiak egin dugula, eta gero jarraitzen duenak taldeak ateratzen direla hortik eta nahiko talde daude. Uste duzu ardantza dantza taldeak eboluzio baikorra izaten ari duela, ez? Jendea geroz eta gehiago apuntatzen da edo geroz eta gutxiago? Urte honetan, bai, etorri dela jende gehiago, agian egin ditugun ekitaldiengatik edo emanaldiengatik, eta baina egia da geroz eta jende gehiago joaten dela, ze, aurten hori izan da aldaketa, ze jende txiki gehiago sartu da gure taldean, baina jende heldu gehiago joan da. Ze lanean hasi direlako, edo bere bizitzengatik. Eta uste dut prozesu hori baikorra dela, ze jende gazte gehiago etortzea, uste dut dela aldaketa politu bat edo. Ere jendea ezagutzeko eta horrela, bai. Uste duzu dantzari izatea besteengandik ezberdin egiten zaitu dela edo zerbait berezi egiten zaitu dela? Ez dakit, berezi ez, baina igual konpromesu aldetik bai bereizten zaituela, ze entxeguetan konpromesua izan behar duzulako, eta ezin duzulako hainbeste igual atera edo igandetan baldin badugu entxegua joan behar zara, edo igual beste pertsonek ez baldin badute dantza egiten eta ez baldin badute hainbeste konpromesua gu bezala, aldutela gehiago atera edo askatasun gehiago izan, azken. Beste dantza mota uste duzu gustoko dituztela gazteek orokorrean? Ni ezagutzen ditut askok egiten dutela hip-hop, dela gazteentzako dantza
oso ugaria Mhm. gaur egun. Eta Bai. zu besterik ez? Bueno, baleta ere bai. Mhm. Em, Bale, sare sozialik baldu ardantzeta dantza taldeak? Bai, badaukagu Instagram kontu bat, Facebooken uste dut beste bat daukagula, eta bertan pues, egiten ditugu publikazioak gure emanaldiei buruz, datak zehaztu, noiz egongo garen, eta gure bideoak igotzen ditugu. Uste duzu garrantzitsua dela sare sozialak ongi izatea zuek hazi ahal izateko edo? Bai, uste dut azkenean sare sozial bat izateak irekitzen dizula ate asko, ze publiko gehienera iristen zarelako. Bueno, ja bukatzen joateko zerbait gehitu nahiko zenuke edo zerbait faltan bota duzu edo ez edo animatu nahi duzu jendea euskal dantzak egitera? Bai, uste dut dela jarduera oso polita eta dantza, azkenean kultura zabaltzea, euskal kultura zabaltzea dela oso gauza polita eta ez galtzeko pues, jarraitzea gure artean. Eta aberasgarria ere, ez? Bai. Galdetu nahi dizut ere, dantza taldean euskaraz hitz egiten duzue? Ez. Edo saiatzen zarete behintzat? Eske gaude, ez gaude guztiak ez du euskaraz hitz egiten. Beraz, zaila da entxegu bat euskaraz ematea. Ze ia erdiak ez du euskaraz, ez daki euskaraz. Eta ardantzeta taldeetik joaten den jendea, beste taldeetara joaten da edo... Nola? Adibidez, norbaitek ez uzten du taldea, zergatik izaten da arrazoia, ez? Ezin duelako bere bizitzan ja kudeatu, edo beste talde batera joaten delako, edo zergatik izaten da? Pues, uste dut inorez dela joan beste talde batera, eta arrazoia izaten da beste gauza egin behar dituela, edo beste konpromiso dituela. Bale, bueno, nire gatik hau izan da dena, eskerrik askoan parte hartu izanagatik elkarrizketan. Mila esker. Kaixo, Adriana, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Bueno, gaur gonbidatu zaitugu Marularen inguruan aritzeko, beraz, konta eguzu, zer da Marula? Bai, bueno, Marula da bi lagunen artean, eta nire lagun baten artean, sortu dugun nola kontzeptu bat bezala, ze duela urte bat, duela urte bat hasi ginen belarritakoak egiten, eta jendeak gustoko izan zituen, eta gutxinaka, ez dakit ezaguna egiten joan zen, eta belarritakoak saltzen egon gara, urte bat, bai. Eta nola sortu zen ideia, zergatik belarritakoak batean? Nire laguneta nire pisukidea zela, beti belarritakoen fan handiak izan gara, baina egia da gu belarritakoak egiteko gogoak izan genituela, eta egon batean joan ginen Bilboko alde zaharretik belarritakoen denda bat ezagutzera ez, bakarrik harritxoak zeuzkala, eta harri batzuk ikusi genituen, eta oso politak iruditu zitzaizkigun, bai? Eta azkenean, 5 tira besterik ez genituen erosi, eta gure belarritakoak egin genituen, baina bakarrik guretzat. Eta orduan gu ginen 5 pisukide. Eta gure pisukideak ikusi zituzten, eta esan zuten, oie, hau oso ondo dago, tal. Eta gobiak hasi ginen pentsatzen, agian aldugu sortu nola, ez dakit Instagrameko kontu polit bat, gure irudiekin, belarritakoen irudiekin, eta jendea gustoko dituen, eta horrela gutxinaka, sortzen joan zen. Hori galdetu behar nizu, nola lortu zenuten jendeak Instagram kontu hori ezagutzea edo zuen belarritakoak ezagutzea? Batez ere, hasiera batean, enpeño asko jarri genuelako. Gu beti hasi gara dena egiten, argazkiak ateratzea eta margotzea eta belarritakoen hori, kontenidua bezala, ezakit zintzilikatzea gustoko genuelako,
baina egia da, pues hori, el boca a boca, ez? Agian, pues gure lagunei, gure senitartekoei eta dena, pues erakusten joan ginen, eta nik uste jendeak pues gustoko izan zuela, eta batez ere, pues agian ikusi zutela nola ilusio hori, ez? Eta zerbait berria sortzeko nola gogoak, eta horregatik, pues ez dakit jendeak partekatzen hasi zuen, baita ere, pues pixkat hori, pues, pixkat gehiago argitaratzeko gauzak egiten hasi ginen, ez dakit, agian argazki gehiago igotzen, edo bideoak sartzen genituen, eta pues hori, kontenido asko igoz, batez ere. Eta, klaro, lehen biak Bilbon zaudeten, elkarrekin bizi zineten, baina orain eri ezberdinetan zaudete, beraz, nola egiten duzue lan aurrera ateratzeko edo zuen artean banatzen duzue edo nola egin duzue horrekin? Bai, hori pixkat zaila izan da guretzat, ze hasiera batean, elkarrekin bizi ginenean, pues, oso errazazten dena. Osea, gure artean geratu alginen, ezagik, gaueko 12 arte, dena egiten, gauza berriak pentsatzen, beti, pues, elkarrekin egiten genuen dena. Orduan hori oso erraza zen. Eta, klaro, gu bagenekien, pues, gure azken urtea zela Bilbon, eta hurrengo urtean segurenik ez ginela elkarrekin egongo, eta horrela izan da. Nik oraintxe, pues, nire etxean nago Iruñan, eta bera dago master bat egiten gainera Frantzian. Osea, oso zaila. Baina, bueno, pues, esan genuen, bi aukera ditugu, pues, Marula uztea, ez zela aukera bat, egia esan da, eta bestea zen, pues, hori, gauzak ondo bereiztea, asko komunikatzea eta pues, ideiak argi izatea. Orduan, ni hemen geratu naiz batez ere belarritakoak egiten eta pues, hori, paketak bidaltzen, eta bera dago Frantzian masterra egiten honen inguruan, pues, pixkat forma gehiago emateko, eta pues, sare sozialak eramaten, kontuak eramaten, zeberak ikasi duade, orduan, ona da horretan, eta hori, ez dakit, batez ere bai, hori, komunikazio asko izan dugu, ze batzutan, pues hori, agian, bat badago pixkat liatuagoa, eta bestea dago, ez dakit, pues beste kontuekin, pues, bien artean elkarrekin hitz egiten, agian ikusten ditugun gauzak, ez dakit, asko hitz egiten gure artean, eta rolak oso markatuak izan da, eraman dugu dena. Claro, eta gainera zaila izan behar da baita ere azkenean hau ez dela zuen lana, ez? Zuek zuen, bueno, bera masterra egiten dago, zure lanak dituzu, nola egiten duzue zuen gauza guztiak, nola baita aurrera ateratzeko edo elkarrekin, osea, guztia batera egiteko, ez da? Bai, zaila da, baina hori eske beti gaude elkarren artean hitz egiten, osea, nik asko sumatu dut, pues, azken finean Marula izan dela nola eskusa bat bezala, gure artean kontaktua inoiz ez baltzeko, eta daukagun ilusioa ere bai, pues, proiektua ez delako zerbait, osea, hasiera batean bai, zen belarritakoak egitea, baina orain bai badagoela nola intentzio bat, ez, horren atzean, eta nola meta bezalako bat. Orduan, pues, horrek ere bai asko mugitzen gaitu, pues, aurrera jarraitzeko, gure artean asko hitz eginez eta enpeño guztia jarriz. Eta imaginatzen dut mundu guztia galdetuko dizula, baina Marula oso izen bitxia da, zergatik erabaki zenuten izen hori jartzea. Bai, osea, zira bat, eski ez genekien ze izen jarri. Oke esaten genuen, bueno, ez dugu jarri nahi gure izena, ze forma eman nahi diogu, baina ez, osea, ezain argia, ez? Eta orduan pentsatzen genuen, nola, ez dakit, hitz jokoak pentsatzen genituen, eta hori bai, izen bat nahi genuen, baina ez oso, osea, claro, ez zen egon behar ja, pues, ez dakit, ez zen izan behar beste gauza bat, eta argi egon behar zuen, pues, zerbait independentea zela, baina ez genekien zer jarri, eta ez genituen ideiak. Orduan, ni justo Erasmus bat egin nuen Italian, eta beti pentsatzen nuen, justo, pues hori, oraindik neukan larrisaka post Erasmus, eta beti nigoen pentsatzen italierazko izenak. Ez oso sonoroak ziren, eta orduan ni pentsatzen nuen beti italieraz. Eta azkenan esan nion nire lagunari, eske ni nahi dut nola izen bat, pues ez errima zeukana, baina Manarola bezalakoa dela italiako herri bat. Oso kolore duna eta hori.
eta pues, asko gustatu zitzaidana. Orduan nire laguna hartu zuen izena eta hasi zen hitzak kentzen, beste batzuk txertatzen eta azkenean atera zuen, bueno, pues Marula, eta bi horekin, eta listo. Eta horren atera zen izena. Eta nondik hartzen dituzue ideiak zuen diseinuak egiteko, zeren nik zuen Instagram kontua ikusi dut, eta diseinu bakoitzak izen bat dauka, nolabait kontzeptu bat sortzen duzue belarritako bakoitzeko, ez da? Garrantzi handia ematen diozue horri, beraz, nondik ateratzen dituzue ideiak? Bai, hori asko galdetzen digute. Pues ez dakit, eske gainera ez dakit. Guazten gara, belarritako egiten, gu pentsatzen dugu, lehenengo, nahi ditugun koloreak pixka bat. Eta horren inguruan hartzen ditugu harri desberdinak. Bizitatzen ditugu dendak eta ikusten ditugu harriak eta hartzen ditugu funtzionatu duten harriak. Eta ez dakit, diseinua luzera eta dena ikusten dugu nola guk eramango genukeen zerbaiten inguruan, ez? Dena, horrela ematen diogu forma. Eta gero, denborarekin, ze hasiera batean ez genuen pentsatzen belarritako horren atzean egona zen esan nahia. Hori, hasiera batean ez genuen horrela egiten. Baina ikusi genuen edo motibatu ginen eta pentsatu genuen, agian, belarritako berriak ateratzeko, ez, aldi dizkiegu eman, ez dakit, esan nahi bat horren atzetik. Eta une hori, inspiratzen gara musikan, artean eta horrela, eta pentsatzen dugu, agian honek badauka nola akelarre zentzu bat, ez, adibidez badaukagu belarri bat akelarre dena, eta akelarri izena duena, eta horrela morea, marra beltzekin dena, eta horrela, eta guri, akelarri izena jarri zita egun hemen, eta horrela jarri genuen. Eta hori, horren atzean, zentzu bat ematen diogu, batez ere erakusteko. Eta ikusten dudanez, oraintxe bertan Marula batzuk eramaten dituzu, ezta? Bai, hori da, bai. Zentzu dira horiek? Hauek dira metamorfosis, belarritakoak horrela ditugu ze badaukaten nola efektu bat, ez direla, ikusten dira arroxak, baina ez dira guztiz arroxak, badaukaten nola koloreen aldaketa bat. Eta asko inspiratu ginen artista batekin, orain ez dakit nola egiten zen, baina eske badauka arte obra bat, metamorfosis deitu duena, eta justo kuadra bezalakoa direla. Eta orduan, esan genuen, horrela deituko dugu, ze gainera artista honek bai ematen dizkiola, esan nahi asko kolorei eta horrela, eta asko gustatzen zaigun zerbaita. Así que horren jarraitzaile gara, eta listo. Eta nola funtzionatzen duzu orduan, besterik gabe jendeak Instagram kontua jarraitzen du eta mezuen bidez eskaditzazke belarritakoak edo nola egiten duzuen? Bai, hori da. Gu gure Instagrameko kontua daukagu eta pixkat jarrita daukagu nola eskatua dituzten beren Marulak. Eta hor esaten diogu, behin gurekin kontaktuan jarri direnean, esaten diogu nola den prozedura beren belarritakoak eskatzeko eta bere eskaera puntatzen dugu eta hori egiten hasten gara. Instagramen zuen izena @marula da edo nola? Bai, da @marula, baina jendeak pizkat liatzen da, da Marula bi horekin. Orduan, Marula bi horekin eta 3/_ dazka. Eta orain pixka bat amaitzeko, ja urte bat daramatza zute, beraz nolabait esperientzia daukazue hontan. Zer esango zeniokezu horrelako proiektu bat hasi nahi duen norbaiti? Batez ere, esango nioke gauza bihotzez egitea, ze gu egiten duguna da batez ere, motibatzen dizkiguten gauzak. Egun batean atera nahi bagara kalera argazkiak ateratzera, ateratzen gara elkarrekin eta listo, edo egunen batean nahi baldin badut lagun batekin bideo bat egitea zerbait bururatu zait edo pila bat gustatu zaidan abesti bat entzuten badut, asko pentsatzen dut ez, nola sortu aldudan belarritakoekin edo zer. Orduan hori, motibatzen dizkizuen gauzak egitea eta batez ere aurrera jarraitzea proiektuarekin eta
pues, ez desmotibatzea, ez, agian, pues, egunen batean, pues, ez dakit, ez duzulako ikusten, edo ez zarelako ikusten hain gai, ez? Pixka bat horrela esango nuke, bai. Bueno, Adriana, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta zure esperientzia partekatzeagatik eta bueno, zorte on zuen proiektuarekin eta espero dut belarritako asko egiten jarraitzea. Bai, mila esker zuei ere bai, pues, gurekin kontaktuan jartzeagatik eta horrela jarraitzen dugun. Agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.